Bueno, atzalde ondan hoi. Ongitorixak izan, beste behin, bagato soportati bueltan, konti ondion oportan da kontu xu. Bueno, es lo que hay. Eta gaur, gatoz. Jon Errea fizikure, 2011an lortuan beran doktoretzi, eta hortik aurrea, egon da, bai Parisen lanien, eta 2018tik de materialen teoria kuantikoko taldeko buru. Eta gaur ator berbatxea, supereroankortasuna. Gu, ondortarra gazen ez? Superkonduktibidadi. Zerran konduktibidadi eta zebaran super, hori ja, jonen eskulateot. Bezunin? Eskerrik asko Joseba, aurkezpenagatik eta batez ere gonbiteagatik, usatzeagatik, esan ni ondarrun gutxi ondan nago, eta zientzia elkarte bat izatea, olako hitzaldiak antolatzen nahi dana, postekoa da, eta zoriontzekoa zuei, benetan, behondizuela, daukazuela herri ekimen politu bat, ez dagoena beste asko, herri askotan. Bai, nire tituloa, hau izan, supereroankortasuna markak hausten, supereroankortasuna, baina esan diate, inork ez duela ulertu supereroankortasuna zer dan herria, naiz eta kartelan euskal hor ikusi edo baintxe bertan paseatzen entorrela, karteltxo bat hortxe, toki guztitan, eta esan, jo, inork ez da ulertu, beraz titulu aldatu indiot eta superkonduktibidadi, ez da, jarriko dugu. Vale, supereroankortasuna edo superkonduktibidadi zer da? Da materialetan, gertatzen den fenomeno oso berezi bat, ez? Claro. Dirudienez guk fizikariok arazoa dauzkagu kontzeptu materialen fizikaria naiz, nik kalkuloak egiten ditut, materialen propietateak kalkulatzeko, ikusteko materialek ze propietatea dauzkaten, ez? Eta materialak oso berezia dira. Eta ez gara kontuatzen, euren propietateak zein bereziak izan daitezkeen, ez? Eta egia nik esango nuke supereroankortasuna dala materialetan gertatzen den propietate berezienetako bat. Eta pixka bat bidai bat proposatu nahi dizuet gaur, supereroankortasuna zer den, eta egia esan azkenengo 5 urteetan iraultza handi bat gertatzen ari da esparru hontan, zeinetan pixka bat parte hartzen ari garen gure ikerketa taldean, eta horri buruz nahi nizuen hitz egin, ez? Azkenean, material bat zer da? Zer osatzen du material bat? Materialak gauza guztiak inguratzen gaituzte, ez? Ez da ikusgarria zulo beltzak eta gauzak bezala, ez? Fizika beti lortzen dugu gauza ekin ez, baina materialetan sekulako fizika komplexua dago. Eta oso importantea da guretzako. Guk dakigunaren arabera, materia osoa, partikula hauekin dago osatuta, hauek dira, kuarkak daude 6 kuark, dira up, down, charm, strange, top, beauty, egia esan euskeraz ez dakit nola esaten dian. Gero daude leptoi batzuk, dizen dautena beste 6 dira, eta hemen daude partikula batzuk, diranak elkarrikintzak kudeatzen dituztenak. Bai? Daude 12 partikula hauek, kuarkak eta leptoiak, hauek materia guztia osatzen dute, eta hauen arteko elkarrikintzak beste partikula hauek osatzen dituzte. Egia esan gure benetako materia, soilik, 2 kuarkek eta elektroiak osatzen dute. Beste ezer guztiak. Beste guzti hauek partikula kosmiko batzuetan agertzen dira, edo gai dira, agian Ginebrako partikula azeleragailu hauek ezagutzen dituzue, horietan bai gai dira gauza hauek sortzeko, baina gure materia guztia, 3 partikula hauek osatzen dute. Up kuarka, down kuarka eta elektroiak. Baina egia esan, up kuarka eta down kuarka inoiz ez daude banatutak, beti daude elkarrekin. Eta batzen dira olako 3 koteetan. 2 up quark, up zen nahi du gora, eta down bat, eta hauek elkartzen direnean osatzen dute protoia. Eta gian hau ezagunagoa zaizue, protoia. Protoia zer da. Up bat baldin badaukago eta 2 down, honek osatzen dute neutroia. Protoiak karga positiboa dauka, karga elektrikoa dauka, eta neutroiak ez du karga elektrikorik. Hauek, protoiak eta neutroiak dira gure atomoen nukleoa osatzen dutenak. Hortxe dauzkagu erdigunean, hortxe dauzkagu neutroiak eta protoiak, eta inguruan dauzkagu elektroiak, eta elektroiak hortxe daude biraka, eta honek esatzen du gure materialen oinarrizko egitura. Direla, atomoak. Beraz, 3 partikula horiekin, up kuarkak, down kuarkak eta elektroiak osatzen ditugu gure atomoak. Eta atomoak,
horrela egin behar dut batzutan, bestela ez dira gargatzen irudiak, ezagitu zergatik. Atomoak dira gure materia osoaren adreiluak. Bai? Atomoak dauzkagu, eta ez dauzkagu infinitu atomo, dauzkagu atomo kopuru zehaz bat. Direla, taula periodikoan dauzkagunak. Bai? Ez dauzkagu gehiago. Zer bereizten du atomo bat bestearekin? Nukleoan daukan protoi kopurua. Bai? Simplena da hidrogenoa, protoi bakarrarekin. Bigarren simpleena da helioa. Hor daukazuen hori, eta euskala bi protoi. Eta bar, handitzen goaz horrela, geroz eta protoi gehiago, atomo astunagoa esan dezagun. Bai? Karo, atomo hauek guztiak dira gure materia osoaren adreiluak. Kombinatzen ditugu eta egoera desberdinetan agertu daitezke, ezta? Eta materialek ere egoera desberdinak izan ditzazkete. Bai? Horan azken batean, materialen propietate guztiak, guztiak, hau da, gogortasuna, korronte elektrikoarekiko duen portaera, malgutasuna, iman bat den edo ez, gauza horiek guztiak, nukleo atomikoen, hau da, nukleoaren eta elektroien arteko elkarrekintzatik datoz. Bai? Eta elkarrekintza hori da, kargen arteko elkarrekintza. Bai? Karga positibo, direla, nukleoak daukaten karga, eta elektroiek karga negatiboa daukatela. Elkarrekintza horri zor diogu materialen propietate guztiak, zortizkigu. Bai? Haian gogoratuko zarete, ezta? Bi karga positibo, adibidez, bi nukleo, jartzen baditut elkarrekin, zelako elkarrekintza daukate. Badakizue, erakarlea edo aldaratzailea da. Badakizue? Aldaratzailea da, ezta? Aldaratu egiten dira, ezta? Bi elektroi jartzen baldin baditugu, bi karga negatibo, ere bai, aldaratu egiten dira, ezta? Ordea, jartzen baldin badugu karga positibo bat eta negatibo bat, protoi bat eta elektroi bat, erakarlea da elkarrekintza, ezta? Beraz, elkarrekintza hau, elkarrekintza kulonbearra deitzen dioguna, kulombek deskribatu baitzuen elkarrekintza elektriko hau da materialen propietate guztiak ematen digun elkarrekintza. Bai? Propietate guztiak hemendik datoz, bai? Ez gehiago, baina ez gutxiago. Zein da kontua? Guk hartzen badugu material baten edozein, ez dakit, hartu ezakegu garagardori. Hartzen dugu gramo bat, bai? Gramo bat besterik ez. Hartzen ditugu gramo hortan dauzkagun atomo guztiak. Eta ilara batean jartzen ditugu bata bestearen atzetik, bai? Gramo bat besterik ez, bai? Ba, egin dezakegu lurretik eguzkira dagoen bidaia 100 aldiz, bai? Gramo bakarrean dauden atomo kopuruarekin. Claro, elkarrekintza simplea da, aurreko irudian bezala aurkezten baldin badizuet bi karga positibo, edo karga positibo bat eta negatibo bat. Baina, dauzkagunean alako kopuru itzela, kargen artean, gauza konplexuak sortzen dira. Gauza fenomeno arraroak, bai? Eta materialei etekin handia atera diezaiekegu. Eta ateratzen diegu, bai? Irudiontan ikusi dezakezue. Azkenean guk materialen propietatei kontrolatuz, bai? Eta dan azor zaio elkarrekintza simple horri, bai? Baina pentsazazue zelako erabilera desberdinak ematen dizkiogun, bai? Sakeleko telefonoa dauzkagu, pixkat irudia pixkat zaharkitua dago, ezta? Ilargira joan gara. Bueno, gu ez, baina, bueno. Dauzkagu ere bai sekulako transporte bukeak, kotxeak, hegazkinak, medikuntzan materialen propietatea kontrolatuz ere sekulako iraultza daukagu, bai? Mundu digital guztia hori materialen propietatei ere zor zaie, neurri handi batean. Eskala oso txiki batean materialen propietatea kontrolatzeko gai garelako, bai? Eta bar. Beraz, nolabait, konplexutasuna materialen propietatei ematen die atomo pila bat dauzkagula. Bai? Naiz eta elkarrekintza simplea izan, zuek ezagutzen duzue, aldaratzailea erakarlea, bai? Hainbeste dauzkagu, non gauza asko egin ditzazkegu materialekin, propietate simple horri esker, ez? Eta supereroankortasuna, bai? Da, nire ustez, materialetan agertzen den propietaterik bitxienetakoa. Bai? Haian irudi hau ikusi dezue, kartelekoa da irudi hau, bai? Hemen daukagu material supereroale bat, ari dana lebitatzen, bai? Iman baten gainean. Bai? Azalduko dizuet zer dan supereroankortasuna. Bai? Orain, nire ustez da, materialek daukaten konplexutasun horri esker sortzen dan propietate konplexu oso berezi bat. Bai?
Piskat historia pixka bat egin nahi dut, eta kontatu nahi dizuet, non deskubritu zen lehenengoz supereroankortasuna, bai? Eta hortarako, joango gara lehenengo Leidenera. Leiden dago Herbeheretan Holandan, herri txiki bat da, ez da oso handia. Non, 1807an, gerra napoleonikoen garaian, Europa guztia zegoen gerran, garai hartan, itxasontzi bat zeon, non polbora hasi ziren gordetzen. Eta ez dago oso garbi, baina dirudi istripuz edo lehertu intzan itxasontzia, eta sekulako hondamendia sortu zuen hirian. Hau da, kuadro bat, garai hartakoa, pixkat hondamendi hori erakusten duena. 150 pertsona hil egin ziren, 200 bat eraikin suntsitu zituen leherketak. Bai? Hau, Leidenen. Hiria guztiz suntsitu egin zuen. Eta hiria suntsitu zenean, zen tokietan, Leideneko unibertsitateak laborategi berriak eraiki zituen. Bai? Eta Leideneko unibertsitatea ondoren, ja 19. mendearen bukaeran izan zen, mundu mailan edo Europa mailan behintzat, zegoen unibertsitaterik ospetsuenetako bat. Bai? Einstein bera ara joan zen, askotan joaten zen Leidenera, bertako unibertsitatera. Eta hori, lurzoro hauetan, leherketa honi esker, sortu ziren, eraiki ziren laborategietan gertatu zen. Bai? Eta bertan, gizon honek sortu zuen, 20. mendearen hasieran ja, laborategi horietan, sortu zuen unibertsoko tokirik hotzena. Bai? Bera gai izan zen, laborategi bat sortu zuenan Leidenen, halako aparato izugarri hauek ikustituzue, bai? Eta lortu zuen, helioa da, lehen aipatu dizuet, atomo simple horietako bat, bigarren atomo simplena, lortu zuen likido egitea, bale? Likuatzea. Bai? Zegoak izu atomo guztiak, materia ondaiteke egoera diferentetan, helioa gas bat da, eta helio eta homoek oso elkarrekintza gutxi daukate elkarren artean, beraz, oso zaila da likido bat sortzea edo solido bat sortzea, hortarako atomoen arteko elkarrekintza behar duzu, bestela ez duzu lortzen likido bat edo solido bat. Bai? Eure, gai izan ziren temperatura izugarri hotzetara jeisteko, izatez uniberso osoko tokirik hotzena bihurtu zuten Leideneko laborategi hau, eta lortu zuten helioa likido egitea. Bai? Eta lortu zuten orduan aztertzea materialen propietateak temperatura izugarri hotzetan. Ari naiz hitz egiten, eurek helioa likido bihurtzen da 4 gradu Kelvinetan. Kelvin eskalagian ez dut ezagutzen, baina da grado zentigradoak minus 200 minus 273, bai? Osea, hau da, 4 gradu Kelvin dira minus 270 gradu zentigrado, bai? Temperatura dauka 0 absolutua, dala 0 gradu Kelvin, ezin da gauza bat gehiago oztu, osea, ozteak limite bat dauka, ezin da gauza bat gehiago 0 Kelvinetik bera oztu, eta hauek zeuden soilik 4 gradu Kelvinetan, bai? Gu bizigea, 0 gradu dira 273 Kelvin. Gure giro temperatura, gutxora beti izaten da 300 Kelvin da, bai? 21 gradu gutxora bera. Hauek lortu zuten temperatura horietara joatea. Zergatik da unibertsitateko tokirik hotzena, ozan momentu hortan tokirik hotzena, nolabait gure unibertsoko temperatura, toki gutxenetan ere bai, gutxi gora bera hoixe delako ere bai. Eta hau, are hotzagoa izan zen. Bai? Garai hartan, debate handia zegoen edo jakin nahi zuten, metalen eroankortasunak ze portaera zeukan oso temperaturaren arabera. Zer da metalen eroankortasuna, bai? Zer gertatzen da, metal bat nolakoa da. Metal batean dauzkagu nolabait nukleo ionikoak, hasieran aipatu dizkizuenak, sare bat osatzen, ez? Sare nolabait regular bat osatzen, eta gero elektroiak hor dabiltza solte eta ibili daitezke material osoan zehar. Bai, garraiatu daitezke. Horregatik metalek korrontea garraiatzen dute, korronte elektrikoa garraiatzen dute. Bai? Badakizue materialek, korronte elektrikoak erresistentzia elektriko bat dauka. Eta hori zergatik da, elektroiak bidaiatzen dutenean materialan zehar talka egiten dutelako sareko nukleoekin. Bai? Eta sare talka horietan frenatu egiten dira. Eta horregatik sortzen da erresistentzia elektriko bat. Orduan hauek jakin nahi zuten, erresistentziarekin zer gertatzen zen temperatura oso bajuetan. Hemen daukat irudi bat, erresistentzia elektrikoa
oso gauz fenomeno arrunta da. Berogailuak daude, erresistentzia elektrikoarekin funtzionatzen dutenak, eta etxeko berogailu asko elektrikoak direnak erresistentzia elektrikoekin funtzionatzen dute. Hemen daukagu erresistentzia bat, eta hori berotu egiten da, hau da, energia galera handi bat dago erresistentzia horri esker, talka hori esker, materiala berotu egiten da, eta guk bero prozesu hori erabiltzen dugu batzuetan, adibidez, sukaldean, sukaldatzeko. Kontua zer da? Hau da eurek behatu zutena. Hartu zuten merkurioa, metal bezala, eta hasi ziren temperatura jeisten, hemen daukazue temperatura, eta hemen daukazue erresistentzia elektrikoa, ohmioetan neurtzen dena. Hasi ziren temperatura jeisten, eta erresistentzia berakazi joan, eta bapatean, desagertu intzan. Jetxi izan balio finitu batetikan, zerora. Eta gero ja, temperatura jeisterakoan, hemen ikustezue 4,2 Kelvin, hau da, euren laneko irudi originala, hau 1911an izan zen, bapatean ikusi zuten merkurioaren erresistentzia 4,2 gradu Kelvinetatik behera guztiz desagertu egiten zala. Hau ez zuen inork espero. Batzuk esan zuten, bai, temperaturarekin jetxi egingo dira, zergaitik? Temperaturarekin hor ioioiek gutxiago mugituko dira, eta talka gutxiago da, erresistentzia txikiago izango da. Baina desagertzea horrela bapatean, hau ez zuen inork espero. Eta hau da, supereroankortasunaren lehenengo deskubrimendua. Leidenen deskubritu zuten, Kamerlingh-Onsen taldean, 1911an. Guztiz desagertu zen. Zortea izan zuten, merkurio hartu zutelako, metal bezala. Beste metal bat hartu izan balute, batzuk supereroale bihurtzen dira temperatura are baxuagoetan. Ez zuten behatuko, baina horiek behatu zuten. Esperimentua esaten da, ez dakit zenbat aldiz errepikatu zutela, pentsatzen zuten hor zerbait zegoela gaizki. Hemen kortozirkuito bat dago, arazoren bat dago, hau ez da posible. Baina azkenean esan zuten, dana behin eta berriro errepikatuz, esan zuten, hau egia izango da. Eta 1911 ari nahi zitze egiten. Karo, supereroale erresistentzia zero baldin bada bi ekuazio jarriko izkizuet hemen. Agian ekuazio hauek batzuek ezagutuko dituzue, oso simpleak dira, hau batxilergoan eta ikasten dira, bat da, korronte elektrikoa I, hau da, V da voltaia, hau da, entxufatzen dugunean ematen digun voltaia, eta hemen R da erresistentzia. Orduan guk jakin nahi dugu zenbat korronte elektriko daukagun, I, erresistentziaren arabera. Galtzen behar dugunean voltai baten entxufatzen baldin dugu zerbait, izango dugun erresistentziaren arabera lortuko dugu intensidade bat. Zer gertatzen da erresistentzia zero baldin bada. Hori da, supereroale batean gertatzen dena. Intensidadea kasi oso ondia dela. Hau gero eta txikiagoa izan, hau gero eta handiagoa izan daiteke. Hau da, zero baldin bada, I infinito egiten da. Kontua da ez da hori benetan gertatzen dana, intensidade kritiko bat daukate supereroale guztiek, eta korronte hortatik gora baldin bazaude, supereroankortasuna hautsi egiten da. Baina hala ere, honek esan nahi du, garraiatu dezakegula intensidade oso bortitzean, korronte elektrikoa inongo galerarik gabe. Esan dizuet, jarri dizudan argazkian, non ura ari izan berotzen erresistentzia elektrikoagatik, erresistentzia zero baldin bada, ez da ezer berotzen. Ez dago energia galerarik. Beraz, egin dezakeguna da, korrontea garraiatu alde batetik bestera, material supereroale batean, inongo galerarik gabe. Gaur egun, korronte elektrikoa guk sortzen dugu zentraletan, bai izan zentral hidroelektriko bat, bai izan zentral gasarekin funtzionatzen duen bat, edo errota batean, sortzen dugu, elektrizitatea sortzen dugu. Hori etxera garraiatzen dugu. Garraio horretan bertan, sortzen den elektrizitatearen 8% galdu egiten da erresistentzia elektrikoagatik. Kable supereroaleak izango bagenitu, ez genuke ezer galduko. Etzan galerarik egongo. Horrek esan nahi du, zuzenen, munduaren energiaren produkzioa 10% gutxu erabera horreztu genezakela. Kable supereroaleak izango bagenitu. Beste propiedade oso importante bat, esan dizuet, intensidade oso bortitzak sortu daitezke. Korronte elektriko bat daukagunean, hau ere batxilergoan eta ikasten da, honek eremu elektriko bat sortzen du.
iman bihurtzen da. Korronte elektriko bat iman bat da. Bale? Horrela da. Eta hau da, nolabait, eredu simplenean sortzen den eremu magnetikoa, dara B. Eta ikusten duzue, I, korronte elektrikoa oso handia baldin bada, B oso handia izan daiteke. Bale? Orduan, supereroalen bitartez, iman bortitzak sortu ditzazkegu. Oso handiak. Eremu magnetiko oso handiak sortu ditzazkegu. Eta horrek ere, aplikazio handiak ematen dizkigu. Bai? Bai, hori hau saltatu ingo dut. Baina, gaur egun ja, adibidez, bueno, ez, txoin, azalduko dizuet hau. Bai, hau azalduko dizuet. Bai? Indukzio elektromagnetikoa ere ez dakit ezagutuko duzuen zer den. Baina nolabait, guk baldin badaukagu horrelako ari bat, eroalea dena, bai? Eta bertara iman bat gerturatzen badugu, bai? Eroale honi, ez zaio, bat ere gustatzen hor bapatean sentitzea imana gerturatu egin zaiola. Eta horren aurre kontra egiten du eta korronte elektriko bat sortzen du, eta horregatikan iman bezala bihurtzen da kontra eginez horri, ez? Eta nolabait honek azaldu dezake, hasieran irakutsi dizudan irudia, supereroale bat non levitatzen gelditzen den. Bale? Supereroaleak. Gaur egun ja, supereroaleak badauzkagu. Merkurioa, 1911an topatu zen, 4 gradu kelvinetan. Eta batzuk, erabiltzen dira. Ez dakit, zuetako asko agian sartu egin zarete supereroale baten barruan. Hau badakizu zer dan. Ez? Askok, ez? Hau da, erresonantzia magnetikoko tresna bat. Bai? Hau erabiltzen da, medikuntzan, argazki oso zehatzak ateratzeko, gorputzeko parte baten, nik oso ondo ezagite oso ondo nola. Baina hori egin alizateko iman bortitz batzuk behar dira. Bai? Eta iman bortitz horiek lortzen dira supereroalei esker. Bai? Hemen barruan supereroaleak daude. Bai? Zeintzuk ari diran ozten, ia 4 gradu kelvinetan. Hau da, -270 gradutan ari dira ozten, horrek funtzionatzeko. Karo, hau noski ez da bat ere merkea, hau egitea oso garestia da. Bai? Badaude ere bai, levitazio magnetiko horri esker, supereroalek eman dezaketen levitazio magnetiko horri esker, dabiltzan trenak. Prototipoak dira bakarrik, bai? Eta ari dira probatzen. Vale? Badaude ere bai, levitatzen duten trenak, ez direnak supereroalekin funtzionatzen. Adibidez, ez dakit, Shanghai, zuetako norbait egondan, Shanghai badago, aireportura doan trenak, magnetikoa da, levitatzen duen tren bat da, baina ez da supereroalea. Vale? Baina ere, badaude prototipo batzuk, ez? Gero, hau da argazki bat, LHC-koa, LHC da Ginebran dagoen partikula zerragailua, non ari diren unibertsoan egon daitezken partikula txikienak aztertzen eta detektatzen, bai? Hor ere, sekulako imanak behar dituzte, oso iman potenteak, eta horiek lortzen dituzte supereroalen bitartez, bai? Hor erabiltzen ari dira. Esan dizudana, kable supereroaleak izango bagenitu, korronte elektrikoaren garraioan ez genuke galerarik izango, eta hau interesantea da. Eta ja ari dira prototipo batzuk sortzen, kable supereroaleak erabiltzeko, baina eta garraiatzeko elektrizitatea hauen bitartez. Hau, badaude presak Alemanian, adibidez, olako gauzak egiten ari direnak, ez? Honek ere iraultza bat ekarri dezake motore elektrikoetan. Bai? Motore elektrikoak funtzionatzen dute indukzio elektromagnetikoaren bitartez, eta hor, iman oso potenteak baldin badauzkagu, lortu dezakegun potentzia asko handiagoa da. Orduan, adibidez, hitz egiten da, etorkizuneko hegazkinak motore elektriko batekin funtzionatuko badute, ez dakitez, keroseno asko garestetzen baldin bada, alternatiba beharko dituzte, eta karo, oain dezkagu motore elektrikoak ez dute hegazkin bat altxatzen. Hori ala da. Orduan, bagian beste motore elektriko potenteagoak beharko ditu dugu, eta esaten da, agian supereroalen bitartez, lortuko direla lakoak, ez? Hau ez da existitzen, hau prototipoa dira. Bai? Eta agian hitz egingo zenuten, entzungo zenuten, ordenagailu kuantikoari buruz, hori orain dago oso pilpilean dagoen kontu bat da, ordenagailu mota berri bat da, kalkulo oso bereziak egin ditzazketenak, eta bar. Hor ere, teknologia kuantiko horretan, supereroaleak erabiltzen dira sortzeko nolabait
qubit deitzen diren, qubit dira, gaur egun dauzkagun bit ordezkatzen duten egitura kuantikoak. Beraz, esan nahi zuet, supereroaleak asko erabil daitezkela, baina arazoa da, temperatura oso baxuetan soilik bihurtzen direla material hauek supereroale. Bai? Eta honek izugarri mugatzen ditu euren aplikazioak. Vale? Guk izan ez daukagu giro baldintzetan, hau da, gure temperaturan eta gure presioan dugun material supereroalerik. Hori ez daukagu, zoritxarrez. Hala, hori izango bagenu, ziurrenik irautza teknologiko handi baten aurrean egongo ginak. Batez ere, motor elektriko bortitzak lortuko genukelako, transporte elektrikoa galerarik gabe ingo genukelako eta bar. Gaur egun aplikazio batzuk badaude, azaldu dizkizuet, baina dira aplikazio batzuk non, kosteak merezi duen eta aplikazio nahiko zehatzak eta konkretuak dira, ez? Ze temperaturatik bera bihurtzen da material bat supereroali horrei deitzen diogu temperatura kritikoa, bai? Eta hau da bere evoluzioa, ikusten hemen hasten da, urtea jarri dizuet hemen ardatz honetan, 1911an merkurioa topatu zen, supereroalea 4 gradu kelvinetan, bai? Hemen jarri dizuet giro temperatura hemen dago, bai? Hemen dago nitrogeno likidoaren temperatura, hau ja aldaketa bat da, nitrogeno likido lortzea arruntagoa da, agian ez dakit pasabaldin bazerate Donostiko ospitaletikan, Bilbokoan nik ez dut hainbeste ezagutzen, baina hor kanpoan badaukate olako gauza bat zeinetatik batzutan kea darion, hor kanpoan, hori nitrogeno likido egiteko tresna bat da, zergatik ospitaletan gauza hauek erabiltzen dira. Hau ja, arruntagoa da, beraz tarte honetan, errezagoa da erabiltzea. Ez da hain simplea, baina tira, zertxo bait errezagoa. Baina metal arruntekin, ikustezu, bai, junda poliki historian zehar temperatura kritikoa onditzen, baina hola jarraitu ezkero, agian, 3.000 urterako edo, topatuko dugu supereroale bat giro baldintzetan, ez? Hori da arazoa, ez? Kontua zer da, zergatik bihurtzen da material bat supereroale? Eta hori azalpen bat fizikarioi, ia 40 urte behar izan genitun hortarako, bai? Ez da bat ere triviala, ez da bat ere erreza, bai? Hauek izan ziren azalpen eman ziotenak, hau da John Bardeen, Cooper eta Schrieffer, hauek Bardinen tesi ikasleak ziren, bi hauek, eta 3 batera garatu zuten teoria bat azaltzeko material bat zergatik bihurtzen den supereroale. Bai? Irudi hontan pixka bat nahi dizuet hori adierazi, bai? Zein da kontua? Kontua zera da, hau da metal baten irudi bat gutxi gora bera, ezta? Lehen esan dizuet, dauzkagu sare erregular batean, ioi batzuk kokatuta, bai? Ioiak edo nukleoak, atomoen nukleoak. Eta elektroiak solte dabiltza hortikan, bale? Perekabuz. Zer esan dugu hasieran, elektroi arteko elkarrekintza zer da? Erakarlea edo aldaratzailea? Aldaratzailea, ez da? Hori oso ondo erantzun duzu edenok. Baina zer gertatzen da? Sare hau, nukleoen sarea, ez dago geldi. Ezin da geldi egon, bai? Beti dago hortxe, oszilatzen, fluktuatzen, bai? Dago beti mugitzen. Ezin da inoiz geldi egon. Geldi egongo baritz, fisika kuantikoaren legeak ez dirateke beteko. Hau dago beti mugitzen. Mugimendu hoiei, zor diego adibidez soinuaren garraioa, adibidez, material batean. Hoiei guk fizikariak deitzen dugu, mugimendu hoiei fonoi deitzen diogu. Baina, eskapatu ingo zaititza, ziurrenik urrengo... Baina, horri buruz ari naiz, da, nola bait, ioi hauen edo nukleo hauen mugimenduei buruz ari naiz, bai? Karo, hau mugitzen dira. Eta mugitzen baldin badira, hau elkarrekintza aldaratzailea denez, erakarlea denez, ioien eta elektroien artekoa, efektiboki sortu daiteke, igual hauek erakarri egiten dira. Batean, efektiboki, sarearen mugimendu horri esker. Bai? Eta hau zen hauen teoria. Eta esan zuten, horrela sortzen direnean elektroiak bikotetan osatu daitezke, pareetan egokitu daitezke, pareak deslokalizatuak daude, ez daude gertu, espazioan, baina pareetan antolatu egiten dira, eta pare horiek garraiatu dezakete inungo resistentziarik gabe. Orduan da, nolabait eurek azalpen bat eman zioten, elektroi fonoi, elkarrekintzari esker, esan zuten, horri esker sortzen dira supereroalak, eta deitu ziotenak Cooper pareak, elektroi pareak.
Eta elektroiak hori da, nolabait hor daude mugitzen, eta paretan antolatu egiten dira, bai? Nolabait paretan antolatu egiten dira, zer esker atzean dagoen ioi edo nukleo horren vibrazioari esker. Bai? Hau da nolabait pixka bat, 50. hamarkadan, Bardeen, Cooper eta Schriefferrek garatu zuten teoriaren ideia bat, ez? Eta eurek formula bat eman zuten. Aiba, ja formula bat daukagu, bai. Nola baita, hau da, omega, hau da temperatura kritikoa, bai? Eta hau da omega, eta omega, hau da, maiztasun, vibrazioien, ioien, oszilazioien, maiztasuna, bai? Oiek oszilatzen dute, horren maiztasuna, bai? Esan zuten, bale. Maiztasun horien, vibrazioien maiztasuna, geroz eta handiagoa izan, temperatura kritikoa handiagoa izango da. Eta eramen zegoen beste parametro bat, lambda hau, eta honek ematen nolabait hau dago lotuta, elektroien eta vibrazioien arteko elkarrekintzarekin. Hori kuantifikatu daiteke, eta hori geroz eta handiagoa izan ere bai, orduan eta altuagoa izango da temperatura kritikoa. Bai? Orduan, honek, esazu, bale, gauzak ulertu ditzazkegu. Ja, egin ditzazkegu kalkuloak. Formula bat baldin badaukagu, ja, kalkuloak egin daitezke. Hala ere, bazegoen, garai antzeko batean, hau ere 50. hamarkadan, Matias izeneko fizikari bat, hau etzan fizikari teorikoa, honek esperimentuak egiten zituen, eta bere bizitza guztia eskaini zion material superorale berriak topatzeari. Eta famatuak dira, berak arau batzuk idatzi zituen. Esan zuen, superorale berriak topatu nahi baitugu, nik arau batzuk botako ditut. Bai? Eta lehenengoa zen, hemen barkatu, gaizki idatzi dut. Simetria altuko materialak onak, simetria kubikoa oberena, beste bat da. Elektroi asko egotea hor inguruan, hori esan nahi du bigarren puntuak. Oxigenoa, txarra. Oxigenoa ez da ona. Magnetismoa daukaten materialak, txarrak supereroankortasunerako. Eta isolatzaileak direnak ere, txarrak, noski honek zentzua dauka, ez? Metal bat behar duzu, ez duzu behar isolatzaile bat. Eta gero beste bat esan zuen, ikerlari teorikoen gandik urrundu. Hau da, esan zuen, teorikoei ez egin inongo gasorik, bai? Osa, eta gire, ni fizikari teorikoa naiz, eta supereroankortasuna egiten du lan, baina, Matiasen arabera, hobenuen etxean gelditu, dirudinez, bai? Kontua zer da, Matias nahiko okertze egoera, bale? 80. hamarkadan iraultzatxo bat egon zan. 80. hamarkadan deskubritu ziren, hain zuzen ere, isolatzaileak ziren material batzuk, zeintzuei elektroi batzuk gehituz, eta oksigenoa zeukatenak, hau da, Matiasen bi arau hautsita, bai, oksigenoa daukatelako, eta ere bai, isolatzaile izatetik gertu daudelako, bai, hauek bapatean oso temperatura kritiko altu xamarrak lortu zituzten. Ez, honek ja itxaron pixkat ematen digu, itxaropen pixkat ematen du, ez? Ja, gerturatzen nahi geha, ez? Gorakagoaz, bai? Hau ditzen zaila material kupratoak, bai? Daukatelako kobrea eta oksigenoa daukatelako, bai? Dena daukate komposizio kimikoan, oso material komplexua dira, baina deskubritu zen supereroankortasuna hemen, eta, itxaropenak piztu ziren, batez ere 80. hamarkadan. Gero hemen burdin arseniuroak eta burdin seleniuroak, nola ditu dieta bai, burdin komposatuak ditu diet, bai? Hauek ere deskubritu egin ziren, baina ez da gorago joan ere bai, historia. Bai? Orduan hemen, bai kuprato eta hauetan, eta honek itxaropen pile bat piztu zuen, bat ez ere 80. hamarkadan, baina ataskatu gaude. Nire iritziz zergatik gaude hemen ataskatuak eta hauetan ez da temperatura kritikoa are gehiago altxa. Arrazoia da, Bardeen, Cooper eta Schriefferren teoria hori, nolabait, azaldu dizuedan hori, horrek ez dituelako hauek azaltzen. Hemen, supereroankortasunaren jatorria zein den ez dakigu. Hauetan ez dakigu. Eta orduan, ezin dugu fizikari teoriko, ez badaukagu teoria bat atzetik, ezin ditugu egin iragarpenak. Ezin dugu esan, kalkulu bat egin dezaket eta ulertu dezaket, material hau hobea da beste hau baino. Edo arrazoi honengatik material hau hobea da eta supereroankortasun kritikoa altxa nezake. Eta hori ezin dugu egin, hemen gaude ataskatuak. Eta nire ustez da, teoria bat ez dugulako azaltzen duena hemen gertatzen ari dena. Baina ordea, azkenengo urtetan, azkenengo, ikustezu, gertu gaude 2015 izan zen, lehenengo puntu hau, topatu dira supereroale batzuk, oso temperatura kritiko altuarekin. Eta hori dituko diet hidrogeno konposatuak.
Hau da, H3S konposatu bat, hau da, lantano H10 konposatu bat, eta orain 2 urte, badago talde bat, zeinek dioena, ez dagoate oraindik oso garbi zer dan daukaten atzean, baina diote, karbono, azufre eta hidrogeno konposatu batean, giro temperatura lortu dutela. Bai? Eta, karo, honek itxaropen izugarria pizten du. Ikusi hemen hala ere, parentesi artean gauzatxo bat jartzen nahi naiz. Bai? Hemen jartzen nahi naiz presio bat. Hau ez da gertatzen, materialeak hauek ez dira supereroaleak gure presioan. Bai? Soilik topatu dira, o behatu da supereroankortasun hau, presio izugarri batean, bale? Honi buruz pixka eta aipatuko dugu. Eta gian, baina alare itxaropena pizten du, ez? Nola baita hemen, esan dezakegu hau metal arrunten garaia izan zala, hauek supereroale ez zoikoen garaia izan zala, eta orain agian beste garai baten aurrean gaude, dela superhidruro edo hidrogeno konposatu ben garaia. Noraino iritsiko garen, ikusiko dugu. Negazu orain eten bat egiten dugu, ez? Ohitura daukazu eten bat egiteko, eta gero jarraitzen dugu. Jarraituko dugu orduan, ez da? Orduan, superhidruroen edo garaia hau, berri hau, nora iritsiko da. Ez dakit, baino bai da egia, hauek ez bezala, hauek supereroale arruntak dirala, hau da, teoria hori aipatu dizuedana horrek azaldu egiten ditu. Eta kalkuloak egin ditzazkegu. Eta hori, gakoa izan da, hauek deskubritzeko. H3S hau, esperimentalki deskubritu aurretik, teoriko batzuek esan egin zuten. Hau, material hau, norbait, gai baldin bada, hau sortzeko, supereroale ona izango da. Eta berdina gertatu zen honekin, LaH10 honekin. Beraz, teoriak aurretik esan zuen, hauek materialak supereroale onak izango dira. Eta beraz, teoriak, kalkulo teorikoek, gidatu egin dituzte esperimentalak norabide honean, ez? Beste Matiasen araua jarraituz. Berak esan zuen, teorikoei eskazurek egin? Begira, teorikoek hau aurresan zuten. Pixka bat, arrazia unik atera nuen, hau behin opor batzutan Islandian egon nintzen, ez dakitzutako norbait egon Islandian edo toki volkaniko batean, usain oso txarra da, ez da, bertan. Zer da usain txar hori, bakizu zer dan? Azufrea da, ez da, da molekula hau. Da H2S molekula. Dala uraren oso antzeko, molekula oso antzeko bat, hau da hidrogenoa eta hau da azufrea. Da uraren oso antzekoa da, oxigenoa eta azufrea oso antzekoa dira, taula periodikoan bat abestearen azpian daude, beraz kemikoki oso antzekoa dira. Molekula bat da, ez? Hidrogenoa eta sulfurua gure baldintzetan existitzen dan konposatu bat osatzen dute, gas hori. Hor ikusten dana eta oso arraultz ustel usain handia daga, ez? Ordea, esan dizuet, materialak soilik dira supereroalak oso presio altuan. Presioa izugarria handitzen dezunean, material hau solido batean bihurtzen da, eta oso egitura hauek atoma dira, urdina da azufrea, eta arroxa da hidrogenoa, oso egitura polita eta simetrikoa osatzen du. Molekula batekin inongo zerikusirik ez duena. Presioak hau aldatu egiten du, eta hau da supereroala den materiala. Hau da, lantano H10 beste konposatu hori, hemen lantano daukago, eta hemen ikustezu hidrogenoa ere bai, oso modu simetriko batean antolatu egiten dela bere inguruan. Eta hau, material hau, ez da existitzen gure baldintzetan. Ez da existitzen konposatu hau. Konposatu hau soilik sortzen da oso presio altuetan. Hemen zer neukan, bai. Ze presio hori buruzari gara hitz egiten. Izan dizuet, hau da, 150 gigapascal inguru hortan da biltza. Claro, presio hitzela dira. 1 gigapascal dira milioi bat aldiz atmosfera bat. Hau da, hemen daukagun presioa milioi bat aldiz. Konparatzeko, lurraren nukleoan daukagun presioa 300 gigapascal ingurukoa da. Beraz, ari gara hitz egiten presio bat, dana itzela. Lurraren zentroan dagoen presioari buruzari gara hitz egiten. Eta esan dut, hau laborategietan hau nola lortzen da.
Laborategietan hau lortzen da, diamanteak erabiliz. Bai? Hartzen dira, diamantea da daukagun materialik gogorrena. Bai? Jartzen dira material batzuk oso punta txikia daukatenak. Hau da hemen ikustezue, bixa bat hau da hemen inguruan daukagu. Bai? Diamanteen hemendik ona, hain hauek oso prestatu behar dira, oso ondo, diamante hauek sintetikoak izaten dira. Bai? Hauek dira gutxi gara bera 100 mikra. Bai? Hau da, milimetroa baino 10 aldiz txikiagoa. Hau, hemendik honako distantzia. Bai? Eta gai dira, gero, lagina hemen jartzen da. Gauza berde hori da lagina. Bai? Gauza txiki horretan gai dira sintesia egiteko. Hau da, lantanoa sartu, hidrogenoa sartu, hori nahastu, eta sortu supereroale oso onden material hori. Baina pentsazaz beste baldintza zaiak diren, noski. Material hauek, presio hau kentzen dugu, hau desagertzen da. Ez digu ezertako balio, honek. Ezin dugu honekin ezer egin. Zer da kontua? Hidruro hauek, hidrogeno konposatu hauek, bide berri bat zabaltzen dute? Garai berri bat ekarriko dute, lortuko ditugu hidrogeno konposatu batzuk, temperatura hauetan supererola direnak, baina presio baldintza normalago batuetan, eta hori da gaur egun zientziak daukan erronka nagusietako bat. Eta adibidez nire ikerketa taldean asko ari gara lanean honi buruz. Guk egiten ditugunak dira kalkulo teorikoak. Hau bildurtu nahi zaituztet, honekin, ez? Guk hasieran esan dizuet, badakigu zein dan elkarrekintza. Elkarrekintza dira kargen arteko elkarrekintzak. Kargen arteko elkarrekintzak dira. Eta orduan, daukagu, kargen arteko elkarrekintza eta oso partikula txikia dira. Beraz, fisika kuantikoaren legea betetzen dituzte. Orduan, hau da ebatzi behar dugun ekuazioa. Besterik gabe. Hau da, hau ebatzizkero gai gara material guztien propietateak jakite. Kontua zer da, lehen esan dizuen, dazkagun partikulako purua hain da izugarria, non hau ebaztea ezinezkoa den. Baina teoria osoa badakigu. Hau da, teoria osoa badakigu. Materialen teoria osoa badakigu. Neurri batean honek gogorarazten dit, Laplacek, Laplace zan 19. mende hasierako fizikari eta matematikari frantziar bat, garai hortan, izugarri pila garatu ziren Newtonen mekanika analitikoa garatu zen, eta oso harro zeuden, esatu zen, egin dugun matematika da izugarria, ez? Eta berak uste zuen esaldi hau bota zuen, ez? Irakurriko izet, oso berezia da. Une zehatz batean, unibertsoko partikula guztien posizioak eta hauen gaineko indarrak ezagutuko lituzken adimena existuko balitz, formula bakarrean izango lituzke ikusgai unibertsoko gorputz handienen zein atomo txikienen mugimenduak. Halako adimenarentzat ezer ez ditzake zalantzagarri eta etorkizuna zein iragana oraina lirateke bere begietan. Berak uste zuen nik ekuazio osoa daukat. Neri ematen badizkidazu partikulen posizio eta abiadura guztiak, jazta, dana dakit. Badakit zer gertatuko den, badakit zer gertatu zen. Horregatik esaten dut, dana bai etorkizuna zein iragana oraina izango litzake bere begietan. Noraik esaten zuen, jazta, dana dakigu, ez? Claro, fisika kuantikoa garatu zenean, Dirac izan zen garatzailetako bat, eta bera izan zen, lehena aurkeztu dizan ekuazioien garatzailetako bat, horren atzan ibili zen pertsonetako bat, eta horren ondoren esan zuen, beraz, fizikaren parte handi baten eta kimika guztiaren teoria matematikoko batentzako beharrezkoak diren oinarrizko fisiko guztiak ezagunak dira. Baina zaitasuna zera da, eta hemen dago gakoa, lege hauen aplikazio zehatzak ebatz ezinak diren ekuazioetara garamatza. Honela, mekanika kuantikoa aplikatzeko hurbilketa metodoa garatzea desiragarria da. Hau da, zezazen, bai, dakigu ekuazio osoa daukagu, baina ez gara gai ebazteko. Ez gara gai ebazteko. Eta horregatik dauzkagu beste zientziak, horregatik daukagu kimika bere legeekin, horregatik daukagu biologia bere lege propioekin. Ezin ditugu fizikaren ekuazio hori ebatziz azaldu, ez? Bere legeak behar ditu, eta noski dauzka.
Baina, karo, gaur egun, dauzkagu izugarrizko konputagailu potenteak. Hau da, Mare Nostrum izena duena, hau da, Espainian dagoen ordenagailurik handiena, potenteena. Hasieran, eliza baten barruan jarri zuten, nahi sekula egon, hauek isolamendu termiko handia behar dute, ordenagailuak pila bat berotzen direlako, eta horregatik ideia hona iruditu zitzaien kapila batean sartzea. Oain ja, hainbeste handitu da, non ja eraikin anexoak dauzkan, baina politia da irudia. Hor daukagu, Jainkoaren etxean, izan zenean, daukagu Espainian dagoen superordenadorerik handiena. Hauek, gauzak kalkulatzeko gaitasun handia eman digu. Eta ja saiatu gaitezke, egia da hurbilketa batzuk eginez, baina lehen adierazi duzuen ekuazio hori ebazten saiatu gaitezke. Eta saiatu gaitezke aurre esaten material bat hartu baldintza batzuk eta esan, presio hontan nazten baldin baitut ni konposatu hauek, ze material sortuko dira. Supereroala izango da, bai ala ez. Temperatura kritikoa kalkulatu dezakegu. Eta hau egin zuten, hau da, de Fangduan, bera izan zen, H3S hori aurre esan zuen pertsona. Txinatarra izan zen. Hau da, Hanyu Liu, eta bera izan zen, aurre esan zuena, esperimentoa deskubritu aurretik. Beraz, nolabait ja gaur egun badaukagu gaitasuna, ordenagailu handi hauetan, aurresateko material bat ze egitura kristalino izango duen, hau da, atomoak nola kokatuko diren, eta superreala izango den edo ez. Eta hori da egiten ari garen, azken batean. Ez nire ikerketa taldean nolako gauzak ere egiten ditugu. Karo, horregatik ere ulertu dezakegu hidrogenoa zergatik dan. Hidrogeno konposatuak zergatik izan daitezkeen hain superreala leonak. Hidrogenoa da daukagun, hor, gehi bat falta da. Hortxe dago, ez dakit zergatik ez dira gauzako sondateratzen. Hemen daukagu protoi bat eta elektroi bat. Hidrogenoa da daukagun atomorik arinena, taula periodikoan lehenengoa. Arinena baldin bada, maiztasun hau handia da. Maiztasun hau da vibrazioena. Vibrazioiek handiak dira arina delako bakarrik. Atomo astunagoa baldin dira polikiagoa mugitzen dira. Oszilazioak dira motelagoak. Hau arina denez, ez gehiago ostiratzen du. Orduan, hidrogenoa ona da, badakigu hori. Eta gero, hau da elektroi fonoi elkarrekintza. Karo, elektroiak eta nukleak oso gertu daude, ez dagolako barruan ez daudelako beste elektroi batzuk. Eta horregatik, elektroi eta vibrazioien arteko elkarrekintza handia da hidrogeno konposatu hauetan. Eta kalkuloak egin ditzazkegu. Eta kalkulo pila bat egin dira, azkenengo 10 urteetan. Hau dira iragarpen teorikoak. Hau da, kalkulo teoriko batzuk, non hartu diran, adibidez hemen, eskandioa eta hidrogenoa, eta hemen hartu da boroa eta hidrogenoa, eta kalkulatu inda, ze presiotan, ze material sortu daiteken, eta ze temperatura kritiko izango duen. Eta ikusten duzu, iragarpen pila bat daude. Claro, hauetako batzuk topatu dira esperimentalki. Hau, lantano H10, H3S. Batzuk ez dira topatu. Baina, gero, arazoa da hau, guk zera, hemen nahi dugu zer. Hor nahi dugu zer, guk haue presio altutan ez digute zertako balio, presio bortitzak dira. Bal dago hemen zer. Hori da kontua, pixka bat hori da kontua. Bal dago zer, presio, gure presio bajuetan, hau da, zero presioa niretzako da gure presioa, giro presio atmosferikoa da zero, gutxora, gigapascal eskaleta. Hemen zer dago? Eta hemen dago erronka handia. Erronka handia. Aurkezpena jarraitzen du, ez daki jarraitzea nahi duzuen. Pixka bat, nik itxaropena izan nahi dut, eta uste dut hemen itxaropena egon daitekeela. Zergaitik egon daiteke itxaropena? Eta honekin amaituko dut. Eta da, ioiak, protoiak, elementu kuantikoa direlako. Hau da, demagun hau dela energia potentzial bat, ditzen diguna, non partikulak mugitu egiten diren. Hau imaginatu dela aldapa bat, hemen ondarrun aldapa bat azkazu, ezta? Imaginatu hau dela aldapa bat, ezta? Eta zuk baloi bat uste baldin baduzu, aldapa non bukatuko du. Hemen, beran, ezta?
hortxe bukatuko du, bai? Atomoek berdin egiten dute. Joaten dira, energia minimoko egoera. Aldapa bat, markatzen du, edo Frantziako turreko perfil batek markatzen du energia. Hau da, goian zaudenean energia asko daukazu. Behan zaudenean gutxi. Eta zu nora erkuna ezu, energia gutxi daukazun tokira. Alaxe da. Hola da natura. Beti nahi dugu, joan energia gutxi daukagun tokira. Beraz, baloia bukatuko luke hortxe. Bai? Karo, baina atomoak ez dira baloiak. Ez dira partikula klasikoak, esan diagunako. Dira partikula kuantikoak. Eta partikula kuantikoaren bereizgarritasuna zera da. Ezin dugula esan partikula bat non dagoen eta ze abiadura duen aldi berean. Hau da, ezin dugu esan baloia hor egongo da eta hor jarraituko du. Hori ezin da esan fisika kuantikoan. Vale? Hori txistea, hori Heisenbergen ezjakintasunaren o ziurgabetasunaren printzipioa deitzen zaio. Vale? Txisteak dio, ez? Heisenberg dio joa la polizia batekin eta galetzen di, baina zu polizia galitzen dut, esaten di, baina zu zabiaduran zijoa zela uste duzu, jo, ez dakit nik hemen dakidala bakarri dakitez. Hori esaten zuen, bueno, hori igual gutxik ulertu duzu, baina. Orduan, kontua da, hau ez da egoera realista bat atomoen eskalan. Ordea, hau da posizio klasikoa, ordea, egon behar da, atomoak egon behar dira deskribatutak uin funtzio baten bitartez. Hau da, nolabait, egon daitezke toki askotan, eta izango dute probabilitate gehiago toki batean egoteko. Bale? Holako zerbaitekin. Honek markatzen du non egon daitekeen. Ez non dagoen zehatzmeaz, baizik eta non egon daitekeen. Eta hori bakarrik esan dezakegu guk atomoi buruz. Bai? Claro, orduan, bataz beste gutxi gora bera, honen pikoan egongo da. Bai? Kontua da, posizio kuantikoa ez duela zertan posizio klasikoa izan behar. Nikin hori adierazten nahi dizuet. Bai? Eta jende guztia egiten ari den kalkuloak, taula bat, grafika atera aurkeztu dizuet puntu pila batekin. Horiek guztiak ari dira tratatzen atomoak klasikoak balira bezala. Hau da, energiaren minimora joango balira bezala. Claro, hori da, pixkat orain nire liburua saldu ingo dut. Bai? Hori da guk, gure taldean adibidez, ondo egiten dakiguna. Guk atomoak tratatzen ditugu kuantikoak balira bezala. Eta orduan posizio hauek diferenteak izan daitezke. Bai? A ber. Bai, eta hau besterik gabe, a ber. Nola bait, hau dira lantano H-hamar horiek, eta hau dira egitura klasikoak, topatzen direnak minimo horietan, ez? Pum. Energiaren minimoetan, holako gauza deformatuak agertzen dira. Gure kalkuloen arabera. Baina, kalkulo kuantikoak egiten ditugunean, eta ioiak tratatzen ditugunean, uin funtzio bat bezala, gauza simetrizatu egiten zaigu eta oso politia gelitzen zaigu. Bai? Eta zein da kontua? A ber, nun daukadan... Bai, hemen. Bai? Hau da, temperatura kritikoa eta hau dira esperimentuak, bai? Eta hau dira guk egin genituen kalkuloak. Bai? Eta guztiz bat datoz. Baina bat datoz soilik, bai? Egitura hau kuantikoa baldin bada. Beste klasiko deforme hori baldin bada, hau da, hauetako baldin bada, ez datoz bat. Bai? Honek, gure ustez esan nahi du, egitura efektu kuantiko hauek kontuan hartzen baldin baditugu, temperatura kritiko altuak lortu ditzazkegula ere bai, presio bajuagoetan. Bai? Hori da gure pixkat, hemen lan honek, egin genuen lan honek, ematen zuen mezua, ez? Bai? Pixka bat, orduan, hau da pixkat, uste dugu guk, eta hau da nire itxaropena, hemen, efektu kuantikoek zeo zer egonkortu dezaketela. Eta hau da pixka bat gure lana, pixka bat. Hortan ari gara lanean. Hala izango dan edo ez? Ba, ikusiko du. Baina egia da, superhidruro hauen garaia, hasten ari da orain, honek orain dikan garapena izango duela, orain dikan hau berde dago, eta ikusiko dugu noraino iristen garen. Eta, bueno, gauza gehiago dauzkat hemen aipatzeko, baina hemen txutziko dugu, eta eskerrik asko zen horretagatik. Galderana, bagazu eixe, betiko latxeik, asiri mongotzat. Jon,
eizu berba, gigapaskalan ingurun lortu aldouela superheroale bat, zetorkizun dauke baina aparte, kupratuk, hori alde bat ala arauela. Adibidez, kupratu negoeri, bara, teoria bat garatzen, edo sorpresa bat egolikena, edo? Nik kupratutan ez naiz aditua, baina esan dizudana, ezkenean, hemen iraultza, hidrogeno konposatuen iraultza ekarri du kalkulatzeko gaitasunak. Hau da, teorikoki aurrezan egin ziren konposatu hauek, esperimentalki behatu aurretik. Nik uste, kupratuetan ez daukagu gaitasun hori. Ezin du inork egin kalkulo bat eta esan material honen temperatura kritikoa hau izango da. Hori ezin du inork egin, ez daukagulako teori horiek. Teoriara bat hor egun batean garatuko da. Noiz ez dakit, garatuko da. Eta horrek, ziurrenik, alako estiloko kalkuloak egiteko gaitasuna emango digu. Agian horrek sorpresa bat ekarriko du kupratuen munduan. Eta esango du, hauek, beste konposatu hauek nahaztuzkero, ezkeran taula periodikoa hain da hundia, hainbeste material nahaztu ditzazkegu, hainbeste kombinazio egin daitezke, agian material berriak sortuko diren, baina hortarako falta zaiguna da, hemen hidrogeno konposatu hauetan egondan kalkulatzeko gaitasuna. Sorpresarik egongo da, edo ez? Agian bai, ala bedi, noski. Claro, oraindik dauzkagun superale oberenak kupratuak dira, porque horiek bai, giro presioan dauzkagula. Hauek ez. Ixamendik, bueno. Bai? Aurkezpenin ixeatzanin ikusi dugu, zelan relazionatezun errealitasune eta energisi. Eta zer? Energisi. Bai. Atzanin kuantikotasun jute masaz, horri pinizu energia kuantikoa. Hori eta adibidez energisa berriztagarriak zen hori biskatidei harturot, zelan relazionaten ero ze ikerketara horren ingurun, zautzen mazu? Gauza diferentea dira. Hau da, hemen niari nintzenean gauza efektu kuantikoi buruz hitz egiten, azkenan, zer da gauza kuantikoa? Kuantikoa da gauza bat, partikula txiki eragiten dien zerbait, ez? Atomoen mailan eta elektroien mailan eta hor, materialen propietateak aztertzeko, efektu kuantiko hauek garrantzitsuak izan daitezke edo ez, bai? Eta hauetan, dirudi badirela importanteak eta gure itxaropena da, supererankortasun kritikoa presio bajo hauetan topatu daitekela. Hori da, pixka bat nik saltzen dudana, bai? Hori kongresu batera noenean porai, hori isi esaten dut. Energia berriztagarriekin eta kontua, hor gakoa beste bat da. Hor, honek supererankortasuna bat iraultza handi bat izango du, baldin eta lortzen baldin badegu, giro baldintzetan supereralea den zerbait, ez? Azkenan, zu beharko zenuke aerogeneradore guzti horietan, bai? Hor iman batzuk daude, bale? Ikusten ditugu mendiragoaz, eta ikusten ditugunean hor errota handi horiek, hor barruan iman bat dago. Iman hori izan beharrean dauzkatena bezalakoak, pentsatzen supererale baten bitartez garatutako iman bat balitz, orduan askozaz ere korronte elektriko gehiago lortuko genuke, mugimendu berdinarekin, ez? Orduan horrek bai izango lukela eragin handia. Hori gaur egun ezin dugu egin oraindik. Naiz eta proiektuak egon badauden. Nik hitz egin izan dut ikerlariekin eta hemen Gamesa bazeukan proiektu bat, garatzeko supereroarekin alako aerogeneradoreak. Kontua da kriogenia behar duzula. Hori oztu behar duzu. Orduan, sartu behar duzu zure kable hori, sartu behar duzu kriostato batean, zerbait oztu ingo duena, hor barruan sartzen duzu kablea. Eta horrek teknologia asko zailtzen du, eta garestitzen du, ez? Ja, baina prototipo garaian ere bazeuden. Uste gero, Siemensek erosi zuenean, ez dakit kolokan ez dute diren gelditu proiektu hauek, baina zeo zer bazegon, ja, Gamesan gauza hori buruz. Izango bagenitu, kriogeniarik gabeko kableak izango bazenitu, eske, seguro horrek bai izango lukela iraultza bat. Baina gauza batek ez du bestearekin zer ikusirik. Efektu kuantikoak ari naiz hitz egiten batez ere, gauza hauek txikiak euren egitura atomikoak eta deskribatualizateko behar dituzu efektu kuantikoak, nola bait. Baina horrek ez du zer ikusirik horrek izango duen aplikazioarekin. Aplikazioarako behar duguna da,
giro baldintzetan supereroa den zerbait, ez? Osea, badaude, erresonantzia magnetikoko tresnetan supereroale batean sartzen ari zarete. Baina, claro, ez da iguala, ez? Ez da hori, claro, makina bat dago ospitaleko. Imaginatu ze parke eoliko bat zer da, ez? Parke eoliko bat erraldoia da. Beste gauza bat da, beste eskala bat da eta beste koste bat dauka, ez? Alabedi, lortuko bagenu iraultza bat egongo zan, ziur, bai. Bai. Atzaldeon. Atzaldeon, bai. Bueno, erreza ez da, ere muguntan galderak etxi, baina pare bat takat. Logikak, unedi logikik ez alakutxe ez denak. A ber, aipatu zu, Large Hadron Colliderren, bueno, nik entendiu teot horirela un acelerador de partículas, ¿no? Partículas subatómicas a la velocidad de la luz, o sea, colisionadore bat hori. Bai. Hor superkonduktorik nun pintxetxu, nun utilizatzen da? Partikulak azeleratzeko. Partikulak, karo, argiaren abiadurara kasi... Martxan epintxeko? Bai, azeleratzeko. Bai, behar dira azeleratzeko, behar dituzu eremu magnetiko bortitzak, eta hortarako supereroak erabiltzen dira. Izatez, azeleratzeko, partikulak azeleratzeko. Estatu Batuetan LHC-ren proiektu analogo bat zegoen, bertan bera gelditu zana. Azkenan, esan zuten, hau garestigia da, ez dugu aurrera eramango, horre kongresuan eta hor debate handiak izan zituzten, hau, eta 80. hamarkadan. Baina zuen izena zen, SSC uste zala, ezan LHC, SSC, eta zen Superconducting Collider, superkonduktore, supereroale hitza, zeukan tituloan ere bai. Supereroalean teknologia, klabea da LHC hauetan. Orain martxan jarri zutenean urtebete egon zan geldi. Eta egon zan geldi, zeukalako helio likido eskape bat. Karo, helio likidoa, Kamerlingh-Onnes horrek deskubritu zuen ura, erabiltzen dute hori hozteko. Eta eskape bat zeukan, eta hori konpondu ezinik ibiliz diran urtebetez. Osea, gelditu inzuten LHC-a, helio likidoa isuri bat zekatelako, eta teknologia ezinbestekoa da, supereroankortasunarena, olako LHC hauetan. Eta da, partikulak azeleratzeko behar dituzulako eremu magnetiko bortitza hauek. Bai, pare bat zientifiko etorri zen hor da bizenak, hemen eukiroz, guk ez asko ikasi, baina entzun du bizka. Bueno, besti, alpatu zu hasieran, Merkurio, osea, temperaturi baja ixe horra arte, da elimina itzazue resistenzia guzti. Bai. Da entendiuteot hori eroze materiala zein zeikela? Ez. Hori da supereroankortasuna Merkurioan temperatura horretan gertatzen delako. Bai? Da bestinak? Bestiena da, irudi hau. Bai? Batzuek oso temperatura, adibidez, zuk hartzen duzu konposatu hau, lantano H-amar presio hontan jartzen duzu, eta hori gertatzen da, 250 gradu Kelvin, diala gutxi bera, minus 30 edo. Oskailuko temperaturan, kongeladoreko temperaturan, gutxi bera. Karo, asko batzuk ez dira supereroaleak. Oztu dezakezu nahi beste, eta ez da desagertzen resistentzia. Batzuk ez dira supereroaleak, material batzuk. Baina batzuk bai. Ezkena ikusten hor, azkanin barrixa zazela naztaten alako izun desbardinak ez dizen elementu gestazenak naturaletan, lortzen, hori alako izan. Kondutori beti izan dira, kobre, estaño eta erakutzen. Bai, horiek, kobrea, uste ere supereroala bihurtzen dela, Merkurioaren temperatura antzeko batean, o gradu bat Kelvin uste dut. Urrea, uste ez dela bihurtzen supereroalea, ez nago guztiz ziur. Litioa, bai, baina jetxi behar zera 0,000 bat Kelvinetara, eta hau esperimentalmek ikusi zen, Batzuk bai bihurtzen dira, desagertu egiten zaila resistentzia, beste batzu ez, baina, karo, temperatura oso hotzak dira. Metal arrunta hauetan, merkurioa, kobrea, ezakizer, urrea, temperatura kritiko hauek oso bajoa dira. Oso bajoa dira. Bale, eskerrik asko, niatxe.
Bai, neutakat. Dale. Bai. A ber, jo, eske... Bale, a ber. Lehen, karo, nik enjot, zuk ezazune entzun, akordana ondala denpor irakurren eban liburu bateaz, daño tolako koktel bat. Don galderi botako etzat eta zuk esango zu, igual, ederrakazu nazti, bale. Zuk ezazu, egon zazen nine, hor presentazunin eroale baten struktura ipinizu elektroik, ez eta ezazu, elektroik hor mobiuten duzenin, klaro, protoik bestik, ez? Protoikin txokaten duzela eta horrek sortzen dabela material hori berotzi, ez? Da gero horri pinizue plaka, kozinateko plakan resistentziak eta hori, bale. Da ezazu, supereroalitan, pasaten danarala, horrek elektroik txokaten junbiarrenin, ez litzakela egongo txokeik eta bueno, bai, azkamaten zuzen baten biajako leukela, ez? O? Bueno, hori da galdera, ez? Ez. Hori ulertu ziten. Bai, segi. Da gero liburun irakurri nebana. Bai. Nik irakurri neban liburun korrontin abiaduri benetan oso, askotan pentsatzen duela oso handixerala, baina txikixerala, ez da, segundun zentimetro bat eta piku, ero txikixerala. Baina elektroi individual bakotxan abiaduri oso handixerala. Inkluso argixan abiadura arrimaten dan abiadura bat dala. Orduan, klaro, zuk hori ise argixan abiaduran ipintxe mazu elektroi bat, supereroale baten zuzen inoaz txoka baik garraiatzen, hori, klaro, zentral elektrika baten sortzen dan energisi etxea iaten, oza, azkamaten kasi instantaneo izango zen, ez? Bueno, hotxera koktela. Bale, hor dago koktela. Ez, dana oso garbiak azu, eta bigarren komentarioarena guztiz egia da. Elektroi bat, gutxora metal batean, kobrean, kablean, hor hementsi, ez dakit, hemendik handi joanean. Korronte elektrikoaren garraioa motela da, abiadura da, ez dakit, zentimetroak segunduko. Uste magnitude ordena hori dela. Zergaitik, hementxe dabiltzalako, eta oso poliki, egiten dute azkenean efektiboki eskuin alderantz. Bai? Baina egia da, elektroiak berak duen abiadura badala ez argiaren abiadura ezain beste. Da, argiaren abiadura da, 10 berzortzi, 3 berzortzi metro segunduko. Hau ibiliko litzake 10 berzei, gutxi bera. Bale? Egun aldiz gutxigo da. Orduan, nola baitz, Joseba daki gauza hori buruz gehiago, ni baino. Elektroien abiadurari buruz eta efektu relativistak eta hori guztia. Ez diain importanteak, baztertu ditzazkegu normalean, bale? Dira gutxora egun aldiz motelagoa dira, baina egia da, hori da, eta hori da, arrazioa da talkagatik. Karo, ez du diozu, orduan superola bihurtzen denean, talka horiek ez daude, eta hori dijoa, ez da? Ez da inegia hori. Pixka bat irudi oso simplista bat eman dut. Hemen elektroiak egiten duten mugimendu kolektibo bat sortzen da, hau da, nolabait, esan dizut pare bat sortzen diala, Cooper pare horiek sortzen dira, Cooper pare horiek esaten dena da kondensatu egiten dira, eta kondensazio horien bitartez egin dezakezu garraioa dago, bale? Ez da erreza saltzen, eta ez da erreza visualizatzen, baina ez da hain simplista zuk esan duzun bezala, ez da hemen autopista bat zabaltzen da eta horiek doa zola, ez, jarraitzen du egoten talka bat, ere bai, ez, nola bait. Ez da berotzen, ez da resistentziarik ez dago, nola bait hori mugindu kolektibo bat bezala sortzen da, eta abiadura ezin da izan infinitoa, porque esan dizudan bezala, superale guztiek daukate korronte elektriko kritiko bat esaten dena. Hau da, korronte elektrikoa askoz handiagoa da edozein metal batean baino, baina temperatura kritiko bat dagoen bezala, korronte kritiko bat ere badago. Korronte elektrikoa denean balio X, balioa baina handiagoa, supererankortasuna desagertu egiten da. Horren, ezin duzu eraman, esan duzuna ez, zentraletik etxea, ezin da jun korronte infinito batekin. Porque azkenean korronte elektrikoa, da elektroien abiaduraren proportzionala da.
Osa, ez da infinitoa, hor balio finito batekin jolastu behar da. Kontua zer da, ez da egin daukadan aurkezpen hori, ez dakite... Hemen ikusten da, ez? Benetan gertatzen da, intensidade bat finitua izateko, korronte elektrikoa finitua, edo elektroien abiadura efektibo finitu bat izateko, hau finitua izan behar da. Ez, zatik eta V zati R. Orduan, R 0 baldin bada, V 0 izan behar da. Orduan, voltaia 0 da, superioale batean. Voltaia 0 da. Orduan, 0 zati 0 da, matematika dakizuen ontzako, da indeterminazio bat, eta dozin balio hartu dezak, ez? Orduan, baino balio finitu bat dauka. Ez da gira azaldu dizudan. Bai. Eta gero beste bat, ja, izenak gaztu gaztaz, horre txino bi pinizuz eta txino bakotxak deskubriuan estruktura molekularra, ez? Holan, itxura baten estruktura molekularrak horrek simetrikuk emoten dabe, eta akordaz eta piezoelektrikuk be holako ez dixaten holako itxuri eukitzen dabe. Gauza batek ez dauk ez bestia zer ikusirik, o bai? Bueno, simetria handia daukate egitura horiek, eta nik esango dizudana da, gian ez da bestik errari batek esango dizuna, baina ziurrenik aipatu dituen efektu kuantikoien gatik daukate alako simetria handia. Efektu kuantiko simetrizatzen dituzte hauek, ez? Piezoelektrikoekin eta material horiekin gertatzen dana, ere, askotan egoten da transizio bat, temperaturarekin gertatzen dana, askotan, zeinetan temperatura onditu egiten duzu eta holako simetria altuagoa daukazun egitura batera joaten zara. Eta normalean temperaturarekin gertatzen den efektu bat da hori. Baina bai egia da, piezoelektrikoetan eta holako propietateetan, materialea dauzkaten propietateetan, holako transizioak non simetria bajuko egoera batetikan altuko batera pasatzen zaren gertatzen da askotan. Beraz, etzoa zain okerrez. Listo, enu Nik urun askan galdera baten got. Eizu gara posizio kuantikon ingurun. Kontuan eukin jenik, nire illoik, nire materialetan, gerita zela, presta desu posizio kuantikok beste efekto batzuk altzu zelauki, adibidez, esango enjo berba, superkonduktiari, baina material batzutan be, bara zei ez magnetismun, kuri temperatura eta ditzen dena, magnetismo guzti desagertu txen dela. Posizio kuantikok efektu batzuk dikoan horren ingurun, edo estrukturaletik, edo beste ondurixo batzuk, adibidez, termoelektrizidadien, edo... A ber, claro, eske zin da kontua. Non daude elektroiak, ez, eskenean, ez? Osa, non daude atomoak. Claro. Onta jungo naiz. Bai? Non daude ioiak, ez? Non daude atomoak. Nik hau askotan, hau da, nire ikerketaren kontua hori da azken batean, ez? Ez daude hemen, o ez dute zertan hemen egon. Hau, putzua oso sakona baldin bada, hau, olako zerbait izango balitz, bai, hemenengo lirateke. Eta uin funtzio hau, hor ere egongo litzake. Eta efektua berdina izango litzake. Osa, ez zan efektu handi bat egongo. Claro, baina zu gerta daiteke posizio hontan baldin bazaude, bai, osa, posizio kuantikoa deitzen dut da nontan, posizio honi da gokion propietateak diferenteak izatea. Zalantzarik gabe. Izan dezakezu egitura bat magnetikoa izan daitekena hemen, baina hemen ez. Gerta daiteke hori. Eta izatez, adibidez, material batzuk ez dira ferroelektrikoak, adibidez, hain zuzen ere honengatik. Efektu kuantikoek babesten dutelako simetria altuko egoera bat, zeinek ez daukan inbertsioa, eta horregatikan adibidez, propietate ferroelektrikoa ezin duzun izan. Eta adibidez, lead telluride, nola zen dago euskeraz, ez dakit erderaz esaten ere, berun telururoa. Adibidez, adibide bat da. Non efektu kuantikoak izango ez bazen ditu, etzan izango paraelektrikoa esaten da, paraelektrikoa da, experimentalki. Orduan, bai, beste propietate batzutan gauzabek eragina daukatez. Orduan,
Beste askotan ez, beste batzuetan posizio klasikoa da experimentalki behatzen dana, eta kasu gehienetan ala da. Kontua da, hidruro hauetan, ez da lain hori, kontua. Eta egiten antzun duen galdera. Igual batez be, materiala harine bara efektu handixago alda duki hor kasun, ez? Posizio kuantikuk. Berez bai, baina ez bakarrik. Ez bakarrik. Material askoren propietate bereziak, piezoelektrikoak aipatu ditu, zure izena ez duguratzen, Larak aipatu ditu piezoelektrikoak, material piezoelektrikoak, ferroelektrikoak, termoelektrikoak, multiferroikoak, horiek guztiak fase transizioetatik gertu daude. Fase transizioak zer dira, atomoak dauzkazuzuk egitura batean, olako batean, eta ordenatu egiten dira beste modu batera. Hori da fase transizio bat. Solido, fase transizio bat. Moldatu egiten dira. Eta horrek propietate batzuk aldatzen ditu. Eta zaudenean historia hauetan, ferroelektrikoak, termoelektrikoak, piezoelektrikoak, materialezko memoria de forma esaten diranak, eta horiek guztietan, historia hauek ez daude oso urrun. Osea, aluminioan edo kobrean, efektu hauek ez dira bateri importanteak. Ez. Baina beste horietan, batzutan bai. Ekuntzi, nire guzti pikutarun, Ez. Bueno, honeaz, listo, eta txalo bero bat, mesez, Jonei?